Gabon deizuela Junts per Kataluniak zalantzak uxatu ditu. Gobernua osatuko duela ziurtatu du eta horretarako Jordi Sánchezen hautagaitzari eutsiko diola. Bruselan bildu da talde parlamentarioa Carles Puigdemontekin eta bileraren ostean egin du iragarpena. Horren aurretik Monika Terribasekin bildu gara eta Al Matí de Catalunya radioko kazetariak bere analisia egin digu. Han d'esperar que el Tribunal Suprem es torni a manifestar, perquè volen esgotar totes les vies fins a poder-ho portar al Tribunal Europeu de Drets Humans, perquè no ho podran portar a Estrasburg si no han esgotat totes les vies judicials espanyoles. Per tant, a l'espera d'això. I per tant és una via que jo crec que ja hi havia la intenció que fos la segona denúncia per part del món independentista de que no es podia investir el president que el Parlament, la majoria del Parlament volia. Això va passar amb Carles Puigdemont i ara passa amb Jordi Sánchez. Jo crec que a partir d'aquí caldrà veure si finalment les tres forces polítiques independentistes republicanes es posen d'acord i presenten un nou candidat o candidata a la investidura que sí que pugui ser investit. Izan ere, Terribasek uste du hauteskunden aurretik adostu behar zutela estrategia alderdi independentistek eta egin ez zutenez defizita duela Kataluniako parlamenteko gehiengo independentistak. Eta horrek ziurgabetasuna eragiten diela katalan independentistei ere. Les eleccions van donar un resultat clarament a favor d'una majoria parlamentària independentista i ara els tres partits no tenien estratègia, es van presentar en unes eleccions sense una estratègia comuna. Clar, això és un dèficit ja d'entrada, perquè si tu decideixes presentar-te en unes eleccions que estan convocades per Rajoy, que estan amb el 155 a sobre, que tens gent a l'exili, que tens gent a les presons, i no has pensat, abans de presentar-te en aquestes eleccions, quina serà l'estratègia de les tres formacions polítiques que van tirar endavant el referèndum de l'1 d'octubre, vol dir que no has previst els escenaris posteriors. Haurien d'haver-ho parlat, haurien d'haver-se assegut abans de presentar-se a les eleccions i dir si guanyem i sumem, què farem? I ara hem vist que ens anem a les eleccions però no hem parlat de res. Home, la gent està desconcertada, esclar. Bestelako kontuak ere baditugu hizpide gurean gaur eta segidan titularretan aurreratuko dizkizuegu. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza publiko ez unibertsitarioko 26.000 langile inguru grebara deituta zeuden gaur, eta biharko ere deituta daude. Lan baldintzak hobetu hezkuntza eraiki lelopean ekin diote 2 eguneko lanuzteari, eta gaurkoan irakasleen 70% egin dute greba, 10-tik 7 sindikatuen arabera. Lan baldintza dira, baina eragin zuzena dutela hezkuntza kalitatearekin. Hori dela eta irakasleek, langile guztiek eta familiek ondo ulertu dute, hori dela eta gaurko jarraipena. Sindikatuen ustez, Jaurlaritzak ezin dio entzungor egin gaurko lanuzteak izandako babes zabalari. Lakuaren arabera ordea, txikiagoa izan da jarraipena, 154koa. Manifestazioa egin dute Gasteizen Legebiltzarretik Lakuara, eta ibilbidea batera egin duten arren, Ela, Steilas eta Lab ez dira batera heldu gaurko eta biharko deialdietara. Aurreneko biek hezkuntza ez unibertsitario osoan egin dute protestarako deia, baina Labek irakasleak bakarrik deitu ditu, haurreskoletako, garbiketako eta sukalde zerbitzuetako langileen inguruko akordioa egin baitzuen joan den astean Jaurlaritzarekin. Ikusteko dago aurrerantzean nola jokatuko duten, izan ere mobilizazio gehiago aurrikusten dituzte. Udaberriko oporren ondoren sektorekako mobilizazioak egingo dituzte, eta ekainean greba orokor bat. Badira 15 bat hilabete hezkuntza komunitatea konfrontazio fase batean sartu dela, lan baldintzak duintzea eta hezkuntzaren kalitatea bermatzea eskatzeko. Esteilaseko Aitor Idigorasek Alabediri egindako hitzen bidez uler liteke hobetoxeago greba eta mobilizazio hauen testu ingurua. Azken hamarkadan hezkuntza publikoak politika neoliberalen ondorioz murrizketa gogorra jasan ditu. Murrizketa gogorra jasateak suposatu bai lanbaldintzetan egoerak okerrera egitea, lanzamak handitzea, ikasle kopuru handitzea eta horretaz gain politika neoliberal hauek hezkuntza publikoa bigarren maila batera eraman dute eta eskola publikoaren egoera egun konplikatua da, eta beharrak asko handitu dira eskola publikoan. Duela 15 hilabete inguru konfrontazio fase gogor bat ireki genuen 3 sindikatuok, gaur mantentzen den konfrontazio fasea, inoiz baino indar gehiagorekin, kolektibo desberdinetan erantzuna desberdin izan den arren
esan dezakegu masiboa izan dela, gaurko irudi hauek ikusi besterik ez dago, eta eskolak eta ikastetxeak nola ustu diren ikustea besterik ez dago, ez? Guk gure negoziaketarako eta akordioetarako desio hori eta nahi hori berresten dugu eta hortan gaude, ez? Ez dakigu aldiz, PNV-ren eta Hezkuntza Sailaren nahia hori den, edo ahalik eta indar gehien egitea, precisamente azean aipatu dituan murrizketa horiek mantendu eta betikotzeko. Mariano Rajoy Espainiako presidenteak uko egin dio pentsioi kontsumo prezioen indizearen araberako igoera ezartzeari. Horren ordez, 2018ko aurrekontuetan pentsioen auziari heltzea proposatu du. Gehiegi zehaztu gabe aipatu du, estatuko aurrekontu orokorretan, errentaren gaineko zergaren bidez pentsioak igotzeko aukera. Los presupuestos de 2017 seguirán cumpliendo esta función hasta que se pueda aprobar lo antes posible unos nuevos. Es en el contexto de estos presupuestos donde podremos hablar de las mejoras posibles para el bienestar de los españoles, también en materia de pensiones. EAJko Aitor Estebanek Rajoyri erantzun dio adostasunerako borondatea beharrezkoa dela, baina gogora ekarri du 2013ko erreforma adostasunik gabe inposatu zuela Madrilek. Honen bestez, lege hura indargabetu eta pentsioi urtean 0,25ko igoera ezarri ordez, KPIren arabera berrezartzea proposatu du. Debe derogarse la Ley 23/2013 reguladora del factor de sostenibilidad y del índice de revalorización del sistema de pensiones. En consecuencia, es necesario también, lo decimos tan claramente como lo hemos dicho siempre, restablecer hoy, en estos momentos, para lograr ese consenso, como fórmula de actualización de las pensiones su vinculación al IPC. EH Bilduko Marian Beitialarrangoitiak berriz, hitz politek ez dutela jateko ematen ohartarazi dio Rajoyri, eta pentsio sistemaren arazorik handiena izatea leporatu die popularrei eta haien politikei. Hace falta reformas importantes, porque las buenas palabras como las que ha utilizado aquí el señor Rajoy esta mañana no dan de comer, ni permiten la dignidad y el reconocimiento de las personas pensionistas, las que éstas merecen. El peligro para el sistema, entre los muchos que se han mencionado hoy, pero el principal son hoy en día el Partido Popular y sus políticas. Bestalde, pobrezia eta bazterketarik gabeko herri baten alde manifestua plazaratu dute hainbat gizarte eragilek. Adierazi dutenez, diru-sarrerak bermatzeko errenta ez dute behar duten guztiek jasotzen, eta jasotzen duten batzuentzat ez da nahikoa pobreziatik irteteko. Según la encuesta de pobreza y desigualdades sociales del año 2016 del Gobierno vasco, hay 60.000 personas que estando en riesgo de pobreza no perciben la RGI y otras 63.000 personas que percibiéndola no consiguen salir de la pobreza. Uno de los objetivos de la reforma de la renta de garantía de ingresos debería ser dar la vuelta a esta situación. Diru-sarrerak bermatzeko oinarrizko errentaren erreformak ekar ditzaken murrizketei aurre egiteko elkarretaratzea deitu dute martxoaren 21ean Jaurlaritzaren Bilboko egoitza aurrean. Bertan manifestua Iñigo Urkullu lehendakariari eta Beatriz Artolazabal enplegu arduradunari bidaliko diete. De Miguel auziari lotutako epaiketa aurrera doan heinean argitzen ari da ustezko ustelkeria sareak nola funtzionatu izan zuen. Ainhoa Alberdi enpresariak adierazi du, legezkanpoko komisioak ordaintzeari uko egin ziolako baztertu zuela Alfredo de Miguelek haren enpresa kontratu publiko batetik, eta orduan erabaki zuela ustezko ustelkeria sarea epaitegietara eramatea. Haren hitzetan, Alfredo de Miguelek berak agindu zuen kontratura Alberdiren enpresari ez esleitzea, EAJko Araba buru batzarreko kide eta Arabako Aldundiko foru diputatua zen hau auziak ikergai duen garaian. Alberdik ziurtatu du de Miguelek aita jaun gisa jarduten zuela kontratu publikoen esleipenak banatzerako orduan. Kalera ekimenak hainbat mobilizazioa iragarri ditu, apirilaren 17tik 23 presoen eskubideen alde. Presoak kaleratzeko aldarria agenda politikoaren erdian jartzeko unea dela adierazi dute. Kalerak eta sortuk jakinarazi dutenez, mobilizazio zikloa apirilaren 17an hasiko da preso politikoen nazioarteko egunean. Egun horretan ekimen politikoa egingo dute Galdakaon. Presoen izaera politikoa aldarrikatuko dute eta lehentasunezko eskariak zehaztuko dituzte. Presoak hurbiltzea, preso gaixoak kaleratzea, 70 urtetik gorakoak kaleratzea eta lehenengo gradua bertan bera uztea. Ondoren, apirilaren 18tik 20ra, ekintzak egingo dituzte, herriz herri, eta amaitzeko 21ean manifestazio nazionala egingo dute Bilbon, bada garaia presoak kalera konponbidea bakea eta askatasuna lelopean.
Iruñeko erorien monumentuarekin zer egin erabakitzeko jardunaldiak antolatu ditu Iruñeko udalak, faxismoaren arrasto guztiak kentzeko hartu zuen konpromisoarekin bateginez hain zuzen. Hainbat aukera daude, eraikinaren etorkizunari dagokionez, baina azken urteotan indar gehien hartu duena, hain zuzen elementu frankistak kentzea eta egoitza memorial bezala mantentzea da. Horrekin lotuta, egunotan bisita gidatuak antolatu dituzte eta apirilean nazioarteko arkitektura lehiaketa bat egingo dute. Erakunden babesa jaso du Eusko Ikaskuntzak bere mendeurrenean. 1918an Hego Euskal Herriko 4 foru aldundien babespean sortu zen, eta orain, 100 urte geroago, babes hori berriztatu nahi izan dute, Bizkaiko aldun nagusi Unai Rementeriak, Ramiro González Arabakoak, Markel Olano Gipuzkoakoak, eta Nafarroko Gobernuko Kontseilari Ana Oiok. Euskal Herria etorkizunerako toki egokian kokatzeko ezinbesteko erakundetzat jo du Rementeriak Eusko Ikaskuntza. Mendeurrena ospatzeko azaroan Oñatin kongresua antolatuko dute Geroa elkarrekin Lelopean. Horren aurretik lan saio bana egingo dute Euskal Herriko 4 hiriburutan, gobernantza demokratikoaz Baionan, euskararen etorkizuneko eszenatokien eraikuntzaz Gasteizen, aniztasunaz kohesioaz eta kulturaz Iruñean eta garapen sozioekonomikoaz Bilbon. Erraietatik Azalera etorri da Danele Sarri-Ugarte idazlea eta Azala erre plazaratu du bere bigarren eleberria. Artearen munduan dabiltzan 2 gazte jarri ditu protagonista eta haien zeinbeste pertsonaia batzuen bidez, adiskidetasuna, inbidia, heldutasunerako igarobidea, itxurakeria, arrakasta eta porrota hartu ditu hizpide besteak beste kontakizuna. Itxurakeriaren eta arrakastaren eta porrotaren arteko harreman horien inguruan eta baita ere sortzaileek beraien artea sortzeko zelako arrazoiei heltzen dieten eta protagonista nagusia Miren izeneko artista bat da eta bere inguruan badaude beste pertsonaia batzuk, beste artista bat Jon daukan izena eta gero baita ere kultur munduko faunako piztiak. Berean bilaten